Bueno, ba, guk hola taldean komentatzen ere talde feminista bezala eta erakundeekin eduki nahi dugun harremanetan, ba, beti iruditzen zaigu garrantzitsua dela instituzioak harreman bat edukitzea mugimendu sozialekin orokorrean, ez? Iruditzen zaigu ez bakarrik importantea, baizik eta beraien ardura dela instituzio bezala edo administrazio publiko bezala, beraien ardura dela harreman zuzen bat edukitzea, ba, antolatuta dauden kasu honetan emakumeekin edo feministekin, ez? Ze horrek emango die ere errealitatearen ba, ezagutza, ez? Baita ere iruditzen zaigu azken finean, ba, bueno, harremanak ona balin badia eta harreman hori ba, ondo egiten balin bada, proiektu edo egitasmo interesanteak sortu daitezkela, ez? Azken finean ba, oso importantea iruditzen zaigu mugimendu feministak bere autonomia dukitzea eta bere egitasmoak aurrera ematera eta errendikazioak, salaketak eta abar, eta beste alde batetik iruditzen zaigu administrazio publikoak edo instituzioak ardura dutela ere berdintasun politiketan esku hartzeko eta abar, baina bi alderdi hauen arteko elkarlana ematen denean edo kolaborazioa ematen denean, ba uste dugu ere egitasmo oso interesanteak sortu daitezkela, ez? Eta horrek indartzen dula bai alde bat eta bai beste bat, hau dala. Ba, indartu dezakela mugimendu feministak aurrera eramaten dituen hainbat egitasmo edo proiektu edo errebindikazio eta beste alde batetik ere aberastasun potente bat ematen diola administrazio publikoari, ez? Eta errealitate puntu hori ematen diola ere instituzio publikoei. Beraz, iritzen zaigu, igual ez gauza guztitan, eta ez egitasmo guztitan eta ez denbora guztian, baina bai gauza konkretu batzutan elkarlan hori oso interesantea izan daikela. Gauza da, ba, bueno, ikusi beharko dela nola egin barra dagon, ze proiektu konkretuetan, eta batez ere nola, ez? Baina bai iruditzen zaigu puntu positibo bat daukala elkarlan hori sustatzea. Bueno, nik uste dut hor ere, ba, bueno, elkarlan hori arrakastatxua izateko hainbat baldintza egon behar direla edo bueno, errespetatu beharko liratekela, ez? Bien alderdietatik nik uste, ez bakarri beti administrazioa, baizik eta bueno, bien aldetik, ez? Edo behintzak jakin bakoitzak ze papel edo zer rol betetzen duen guzti honetan, ez? Nik uste importantea dela ulertzea bi alderdi hauek erritmoak ezberdinak dituztela alde batetik. Hau da, ba, instituzioak kaosu batzuetan erritmoa azkarrago auki dezake, hau da, ba, jendea 8 ordu dagoelako lanean eta abar, baina bestetik ikustet edukin aldetik eta errebindikazio aldetik eta salaketan aldetik mugimendu feministak indar gehiago daukala eta zentzu horretan erritmoa askoz ere azkarragoa eta irautzaileagoa, ez, zentzu horretan. Orduan, bueno, hori ere jakinda, ba, ea lortu dezakegun ekilibrio minimo bat horrez, errespetatuz bakoitzara daukan erritmoa eta bakoitza dagoen lekuan, ez? Netzako hori ere importantea da. Hortarako importantea da, ba, bueno, hitz egitea eta aman komunean jartzea bakoitza nola dagoen ere, ez? Ose puntutan dago instituzioa edo ze muga ditu instituzioak eta bestetik ere mugimendu feministak ze baldintza edo ze muga jartzen ditu nere horretan, ez? Zentzu horretan hori importantea iruditzen zait. Eta ez hori bakarrik, bestetik ere ulertu, nik uste dut ulertu beharra dagola ere instituzioak aldatzen joaten diala eta alderdi politikoa aldatzen joaten direla. Orduan, nik uste badagola hor historia bat, ez? Mugimendu feminista badauka bere motxilean ere ze harreman historiko eduki duen instituzioekin. Kasu honetan nik uste orokorrean Euskal Herri mailan ez dela harreman oso handia eman. Ez da oso txarra, baina ez dela harreman oso handia eman, ez? Eta orduan hori ere kontutan hartu beharra dago
gauzak elkarrekin egiterako garaian, ez? Gerora begira batez ere eta bar. Baita ere, nik uste dut hor ere importante izaten dela adostasun batzutara iristea de zer nahi dugun lortu egitasmo bat elkarrekin egiten dagunean, ez? Noraino nahi du iritsi instituzioa eta noraino nahi duen iritsi ba, talde feministak edo mugimendu feministak, ez? Nik uste dut, bueno, osea, elkarlan horren barne egon barra dagoela adostasun prozesu guzti hau, ez? Eta importantea dela ez bakarrik behidatzea emaitzak, baizik eta prozesu guzti horretan adosten diren gauza hauek edo hitz egiten diren gauza hauek ere importanteak dirala, ez? Bestetik bai iruditzen zait ere importantea dela exigitzea eta zentzu horretan instituzioak ardura bat daukala, ba parte hartzea eskatzen ari balin badia edo elkarlan bat egin nahi balin bada, ba gero emaitz batzuk bermatu behar diala, ez? Osea, azkenen baita sentsazio hori askotan eduki dugu, ez? Taldeak, ba, egon garela igual hainbat prozesu parte hartzaileetan eta abar, eta gero ez degula emaitzarik ikusi edo hasieran esaten zigutena ez dala bete eta abar, ez? Eta hor bintzat bermatu minimoa lortu beharko litzatekela, ez? Osea, bintzat ba, alden gehien lotzea ere, osea, baita ere instituzioen politika, berdintasun politikak minimo bat mantentzea, naiz eta alderdi politikoa zaldatu, edo naiz eta legislatura zaldatu, behintzat minimorik jakitea mantendu behar diala, ez? Bestela horrek asko erretzen du, eta azkenen ez dezu kaso erik egiten, edo pasas, ze lan gehiago emateizu jasotzen desuna baino, ez? Orduan ikustet ere importantea dela alden gehiena sistematizatzea, formalizatzea, eta alden gehiena bermatzea prozesu guzti hauek eta lortu nahi diren emaitzorik, ez? Gutxi gora bera, bai. Ez dakit, ba, hori, baldintzak, bueno, ez dira oso zehatzak edo konkretuak, hola, errez esan daitezkena, baina nik uste, ba, bueno, prozesu baten barruan adosten joan behar diren gauza diala, ez? Eta respetuz mantentzea harreman hori, ez? Bien arteko harreman hori. Hombre, nik uste konkretuki Gipuzkoa mailan eta foru aldundian importantea da historia hori kontutan edukitzea, ez? Orain arte behintzat harremana ez da handia ez da izan harremanik, nik uste dut berdintasun politiketan gauzak egin dirala foru aldundian, baino batez ere barrualdea eta ez hainbeste kanpoaldea. Orduan nik uste dut gabezi potente bat daukala zentzu horretan, edo erronka handi bat daukala foru aldundiak aurrera begira kanpoalderako ikuspegi hori lantzen, ez? Bueno, hori kontutan edukita, nik uste dut, bueno, hainbat erronka edo bueno, zailtasun edo erronka da euskala foru aldundiak, ez? Lurraldea izan da, baita aniztasuna oso potentea da, eta nik uste dut aniztasun hori kudeatu beharko dula, ez? Gaina hemen ez gaude bakarrik hitz egiten mugimendu feministataz, emakume taldeaz ere hitz egiten ari gara, ez? Eta nire ustez importantea da prozesu guzti honetan perfil ezberdineko emakumeak ordezkatzea alden enean. Hau da, ba, emakume taldeak egotea ere, mugimendu feminista edo talde feminista radikalagoak ere egotea, emakumeen etorkinen parte hartzea ere aber nola sustatzen da, bueno, guzti hori kontutan edukitzea ere importantea iruditzen zaitela, ez? Eta hortarako, ba, bueno, komplejizatzen da prozesua, baina ere lortu daitezkeen gauzak ere interesanteagoa dira, ez? Hori kontutan edukitan niretzako ze baldintza, ba, bueno, esate izutena, nire ustez importantea izango litzateke zubilan hori egitea de emakume taldeak eta talde feministen arteko espazio amankomun hori sortzea ere politia izan daikela. Niretzako emakumeek eta feministok
eduki behar dugula ere protagonismoa, prozesu parte hartzaile horretan, zentzu horretan ba, gu komentatzen genuen ez, Medeak taldean iruditzen zitzaigula, ba, honetan talde feministak eta emakume taldeak egon beharko liratekeela, ez? Ez hainbeste alderdi politikoak edo sindikatuak, beste beste ritmo batzuk eta beste dinamika batzu dauzkatela, ez? Baita ere komentatzen genuen ba, talde mistoak egon ala ez, eta irutzen zaigun, ba, bueno, protagonismoa orain momentuz oso hasieran izan da gaina prozesua, oso hasieran egon da prozesua, importantea zela emakume talde eta talde feminista ezberdinei ematea protagonismoa. Horre ere aniztasuna asko daukagu, aber hori ere nola lortzen da, ez? Adin aldetik edo esan dugun bezala jatorri aldetik, ez? Baina, bueno, irutzen zaigula hori bermatu barra da gola, ez? Eta, bueno, ulertuta ere, denbora bat beharko dala, baina, ba, bueno, legislatura bukatu baino lehen ere, hainbat emaitza ondo gozala lortzea, ez? Behintzat, zerbait palpable, ez dakit nola esan, zerbait palpable ikustea, ez? Bestela beti airean gelditzen da, eta bueno, ba, berriro ere itzuliko ginean puntu zero horretara, ez? Orduan, ba, zentzu horretan bai iruditzen zaitela importantea mintzate emaitza batzuk finkatzea, denon artean adostea eta ber hori lortu daiteken mintzat, ez? Badak ez egin jau, nik uste dut, gutxi gora bera. Ezaki, bai. Gero, formalizatzearena ala ez espazio hau, ni uste dala ebaita beste gai bat eraman beharko dala espazio honetara eztabaidatzeko, ez? Nola formalizatu o formalizatu nahi dugun espazio hau, ez? Formalizatu nahi dugu, formalizatu esaten dudanean nahi dut esan, ba, arautegian bihurtu edo foru aldundiko prozesu administratibo barruan sartzea eta abar, ez? Nik hori uste dut ere adostu beharko dugula denon artean, ez? Baina minimo bat bai igual iruditzen zait importantea izan daitekeela. Ze bestela berriro ere aurkitzen gea, ba, urte batzuk barru, igual alderdi politikoak aldatzen direla edo betereak aldatzen diala eta berriro ere ez daukagula eskumenik emakume antolatuak edo talde feministak. Ez zentzu horretan, haber, lortu dezakegun zerbait malgua dena, baina ere foru aldundian sistematizatu daitekena eta foru aldundiari behartzen diona ere interlokuzio bat edukitzea antolatuta dauden emakumeekin, ez? Osa, aniztasunaren asuntuarekin taldean egon ginean hitz egiten irutzen zitzaigula oso importantea, baina gero da nola egin hori ba, askotan zaila irutzen zaigula, ez? Baina bai esaten genuen igual interesa daukagun gai konkretuen inguruan ere lotzea emakumeak igual erresagoa izan daiteke, ez? Zentzu honetan ere esan badibidez. Gai bat hartzen bali badugu, ba, igual indarkeri matxista, eta emakume anitz edo oso desberdinak batzen dituen egitasmoat egin daiteke, ez? Osea, gai konkretuen inguruan, ez? Oso hemen gelditzen bali magia oso goran edo abstraktua den gauzetan gero gestea asko kostatzen zaigu eta hor zaila da espazio eman komun horik lortzea, ez? Baina gai konkretuak direnean agian igual erresagoa da. Eta gero ere, ba, kontutan auki ere perfil ezberdineko emakumeen errealitateak, ez? Ba, seguraski emakume etorkinak zailagoa daukatela parte hartzeko, beraien errealitatearen gatik, edo bueno, ez dakit, adinaren gatik ere irutzen zai, ba, oso gaztea diren emakumea, ba, ez dute igual berdin parte hartuko. Hor nik uste dut formula ezberdinak, ez, aurkitu beharko direla aniztasun hori, alden aniztasun hori lortzeko, ez? Ba, igual batzuentzat gai baten inguruan, besteentzat igual beste gai batzuen inguruan, hor ere gai ezberdinak lantzen balin badira edo jorratzen balin badira igual erresagoa da ere emakume gehiago gorturatzea. Eta, bueno, gero ulertuta ere
prozesu partatzaileak oso prozesu luzeak dirala, egun batetik bestera ez dela parte hartzea hain erre sustatzen, ez daukagula parte hartzaile, kultura parte hartzaile bat, orokorrean, sistema honetan ez da hori sustatzen, berez denak daukagu hori, eta holako gauzak ba, sustatzeko denbora bat behar dela, ez? Dispositibo honetan edo prozesu parte hartzaile honetan edo espazio honetan iritsi zaigu protagonismoa emakume taldeak eta talde feministak eduki behar dutela. Jakinda hitz egiten ari gala berdintasun politiketaz eta politika feministaz, eta ordun nik uste hitza emakumei eman bartzaiela. Emakumei ulertuta gu gure taldean ulertzen dugun bezala oso kategori zabala dan nortasun bat, eh? Zentzu horretan, nahi da eta esan, gu gure taldean askotan ez gea emakume bezala definitzen, boiera bezala definitzen gea, baina emakume kategoria hau erabiltzen dudanean, irikia bezala nahi dugu ulertu, ez? Zentzu horretan importantea iruditzen zaigu ere beste nortasun mota batzuk mintza simbolikoki horregotea, ez? Ba guretzako boiera bezala boiera nortasun bezala kontutan edukitzea prozesu honetan importantea iruditzen zaigu, edo trans nortasuna lantzen ari diren pertsone identitate hori ere prozesuan egotea importantea iruditzen zaigu. Zentzu horretan, baina, bueno, nahi izan dugu amankomunean emakume bezala ulertu, ez? Gero ba hori esaten dizuena, noretzako instituzionalizatuago dauden taldeak ez zaituritzen hau dela espazioa, adibidez, ba alderdi politikoak edo sindikatuak, incluso ONG batzuk igual politika feminista egiten dutenak, eta ezakit horri igual zalantza gehiago edukiko nuke. Baina alderdi politikoak eta sindikatuak iruditzen zait beste dinamika batzu dauzkatela, baita igual beste espazio batzutan egiten dutela bere borroka, orduan ba bueno, ezakit. Egia da kontseilu askotan espazio instituzionalak diren heinean sindikatuak eta alderdi politikoak ere ordezkapena edukitzen dutela. Hori ba bueno, ikusi beharko da nola egiten dan, ez? Igual beharrezkoa da. Baina bueno, nahiko malgoa denez, igual momentu batzutan egon daitezke eta beste batzutan ez. Ba bueno, hori. Eta bai iruditzen zaigula emakumean parte hartzea bermatu beharra dagoela. Hau da, ba alderdi politikoak egon behar balin badira ordezkaria emakume bat izatea, adibidez, bueno, hori kontsi guztietan ez da pasatzen, guretzako hori importantea da, ez? Gutxi gora bera hori, gero ba ikusi beharko zan, batzutan ere kontseiluak hain formala dira, ba eskatzen dela taldeak formalak izatea ere, edo registratuta egotea, edo, ez? Eta, bueno, guk igual hortan maguagoak izango ginean, osea, guretzako importantea da, ba kalean gauzak egiten ari dian emakumeak, neska feministak, ez? Eta naiz eta igual ez oso formalak izan, guretzat ere hor espazio bat edo paper bat eduki beharko lukete ere, ez? Pertsona emakume individualak, horizontaldeak, gizonezkoak, berdintasunaren alde egiten dutena. Karo, horre baita ikusi beharko ze formula edo nola, ez? Baina nik uste dut emakume individualak interesatua balin badaude eta politika feministetan esku hartu nahi balin badute eta interlokuzio bat eduki nahi balin badute foru aldundiarekin, hori ere bermatu beharra dagoela, ez? Gizonena beti ere konfliktiboagoa den eztabaida hau, guretzat iruditzen zaigu interlokuzio bat, bueno, foru aldundiak eduki beharko lukela baita, ez? Baina ez dakit prozesu berberan izan beharra daukan. Hau da,
badakigu sozializazioa oso desberdina dela, orduan parte hartzeko garaian ere oso ezberdina dela nola parte hartzen dugun emakumeak edo emakume bezala sozializatu geanak. Eta gizonak zentzu horretan esaten izuna ez, azpimarratuko nuke emakumeengan jartzea indarra eta parte hartzea ez. Hori ez du esan nahi foro aldundiak pasatu barra daukala de gizon taldeetaz, baizik eta igual beste interlokuzio mota bat mantendu beharko lukeela, ez? Eta baita ulertu, bueno, emakume taldeak historikoki lan asko egin dutela eta ezagupen handia daukatela eta hori importantea dela, ez? Foro aldundiarentzat.